guk etzekoak izan gintzen osabak eta anaia eta nitxe txistulariak. Mongin ostantzian ezaleko nolan, txistulari talde moduen edo grupo moduen. Dana gonzan prohibidute. Ez izan joan ez da izer, ez da inor, dana izan zen politika. Eta, klaro, orduen gu bere gazteak eta rebeldeak eta guk geureak ganera euskaldunak eta euskara besti joten baduzu, ez da inora joten bazara, zeritzen duzu. Don Paulino, abade bat egon zen, harek emoten zen euskara eta txistue, irekatzen zian umiari bere bai, beste bazuri. Baina gero, klaro, guk nireak jente eta ume gehiago etorten ziren, eta Don Paulino hori bere bai. Eta gero, Don Paulinok ezazten, alkartu inber gara. Ni biharri zena badeko, ni txistuen arloan larregi bere, ez dakitz, eta alkartuko bagitxik ez, eta hemen ensaiaku abadezean itzen zen. Klaro, gerote ume gehiago, gerote pilotu itzen ziren, eta gero esan ganduen beste era bat hartu berduz, hemen ezin ju danak. Orduen etor zen aldakuntzea, diktaduretik demokrazire, oingolen zazoia. Eta orduen udaletxek itxi dozkun toki batzu, ensaietako. Orduen ja hasi gitzen taldea sortzen. Hoi momentuen 8 baino zegoz. Ez dago, lehen pilioa gongitzen, baina, bueno, dauena da hori zen. Eta gero ere ez da erreza, jarraitzea aurrera. Hemen dekuna da, talde txubetau politxe, eurek alkartute dauz, eure nahi deuen ziztu, eure nahi deuen pieza joten txuez, eta oso posipazten du. Eta horregatik jarraitzuten du horre. Eta sartu nintzen apura, guztetan daztelako dekon ambientea herrikoia eta apura jai munduen sartu hunde dagoela eta azkenean gazteriegaz eta jai munduegaz kontaktuen zauzelako. Gure hartan deko giroa, gero egun importantetan, jaietan, loreiokotan, horrekotan, zelan potean ibilten gara, gure konture, ondo pasen dugu azkenean. Joten txistue, euskara zeiten da, eta gure hartan denpora hona pasetan. Normalean, batez ere gazteria, ohituta daue tabernetan eta reggaetoia eta horreko gauzak entzuten, eta gu ikusi mendizaleak, agurzu beroa eta musika tradizionala joten dugu. Azken aldien, azkenengo kontzertu eta jo guzen piezak barriek direz eta apurbete tradizionala eta modernoa naztetan dugulako. Txistu aukeratu edo anime ikesten eta gugana etorten, txistu horrek ez galtzeko edo. Nik uste dut gure taldea talde euskaldune dela, baina harina uti datorren gauza dela uste dut.
Norri zendan gure irekasla ikusite, Gotzo Madariaga, eta han eukidu zen jente guzti berari segi dute ostean, guk ohitura totala dakogu euskara zitzen. Bale, txistue, instrumentu euskaldune dela, eta gure instrumentu txetatzen dugu, eta gure patrimoniotzat, baina noga zauzen taldean arabera nik uste dut euskalduntzen deuera gehiago edo bitxi hau. Geu joten du txistue eta itzen du euskeraz beti txe beti. Geuria dalako, geuzin berdako lako. Taldeak mondozku hori, errestasuna euskeraz berba hitze. Euskara bere itzen dute jente eta guzti daki, honek egaz, txistu joten dabe eta euskaraz egiten dabe eta aurrera jarraitzu behar da. Guk esteko inongo saltasunek euskara zitzeko eta erderara eskara kasi pasetan. Eta nik uri uste dut, Gotzonengatik jaso dugun zeu zer dela. Gutzako naturalena euskara zitzea da. Bai euskara eta bai txistue bie maite duz. Eta orduen danak alkartuten duz, bie gauzek guztiek. Txistue eta euskara. Gotzoneri ino ez dako joango errederaz berretan eta guri berez. Ze badakilako guk euskara zitzen dugula gaur artean eta ikusitzen gaituelako herrien euskara zitzen dugula. Eta nik uste dut horrek mondozkula beste puntutxu beti igual, saria honen rekonozimentu hau jasotako. Ilusio handiagaz hartuten dugu saria, ze ez gendun espero, eta gu taldean danak ez gara euskaldun zarrak, eta orduen ilusio gehiagoagaz hartuten dugu hau. Ohore bat da, kabuen iten dugun lan guztieri rekonozimendu bet, herriek ikustea indogune eta kabuen guk bere zeusera eroatea. Eta egiten dugun lan guztia mungian islada duela ikustea. Postasun handia, ze ikusten du herriek posak hartzen deula gure lana. Eta horrek emoten dozku bultzakada bat aurrera jarraitzeko lan honetan. Horretara esango dut, mila esker bihotzez sariak gaitxi eta txistulari dan opartez.